Arratsaldeon eta ongi etorri danoi, Eurokopa da hau. Eurokopak gaur hirugarren jardunaldia du Bilbao Basketentzat. Retabet Bilbao Basketentzat hain zuzen ere. Fuenlabradaren kontra jokatuko du Fernando Martín pabiloian. Hortxe daukazue, Montakit Fuenlabrada eta Retabet Bilbao Basket aurrez aurre. Orain arte, Fuenlabradak partidu bat irabazi du eta bat galdu, eta Bilbao Basketekin ere gauza bera, bat irabazi dute eta bat galdu. Moxan Aldalur, Arratsaldeon. Arratsaldeon, hasiera gure, tekusatu dute. Fuenlabrada eta Bilbao Basket, biak ere Endesa ligakoak, biak ere ACB ligakoak, eta noski, Eurokapeko multzo hauetan, azkena bakarrik gelditzen da kanpoan. Beraz, norbaitek behar du azkena, eta horixe da, lehenengo ligila honetan, edo ligaxka honetan ingurua, ezta? Bilbao Basketek bat irabazi du, jinkiri irabazi zion Fuenlabradak, hemen, kantxa honetan jokatutako partiduan, gaur, garaipena lortu ezkero, etxetik kanpo irabazi ezkero oso garrantzitsua noski. Noski bai, ez kontuan izan dugu, baina lehenengo jardunaldian atsedenaldia izan zuela, ez? Atsedena Bilbao Basketek, eta gero bijarraian etxean lehenengoa galdu egintzun, eta horri nola doala buelta emateko oso interesgarria bihurtuko da, ez? Etxetik kanpo irabaztea, ez daukalan erreza. Kontuan izaten badegu, Fuenlabradak irabazi ziola, eta, bueno, kantxa honetan oso zaila izaten dela, ez, partidak aurrera ateratzea, hala ere, dirudi, giro zailik dagoenik, askorik ez dago, ez da? Epaileak ikusi ditugu hor, gaurkoan Biklitsi, Uras eta Rotzan, itxura batean behintzat, kantxa hau beroa izaten da, baina gaur ez dute presio handirik izango, giro presio handirik izango. Bueno, askotan izan da horrek noski? Noski bai ez, eta, bueno, esan duzun moduan, ez, bitalde hauek nahiko ondo ezautzen dira, entrenatzaileak ere bai, normalean entrenatzaile hauek oain entrenatzaile buru dira, baino asistente moduan, ez, laguntzaile moduan ibili dira urte askotan, ibilbidea berdin samarra egin dute eta orain daukate aukera, ez, erakusteko nolako gaitasuna dituzten, ez, horrelako talde bat zuzentzeko. Borroka latza izango dute, bai J. Kuspinerak. Getxokoa, Bizkaitarra. Bai, eta Carles Duranek, eta, bueno, alde hortatikan interesgarria bihurtzen da partida. Beste datu bat ere bai, jokatu dute elkarren kontra, dagoeneko, Endesa ligako lehenengo partiduan, eta orduan bilbotarrek irabazi egin zuten, 80 Bai, agian horrek ere beste konfiantzaren bat ematen du, ez? Bueno, ez dakigu ze gertatu daiteken gaurko partidan, baino badirudi, ez? Bilbao Basketek ondo prestatuta daramala partida, konfiantza osoarekin ekin diola bidai honi, eta, bueno, ikusitan nola dagoen momentu honetan, ez? Partidaren ataria, badirudi aukerak izango dituela aurrera ateratzeko, ez? Bueno, esan berdegu gainaz, Bilbao Basketek izan dituela partido on batzuk, egia da, akatsa egin zuela lehenengo partidan etxean, baina, bueno, horrelako gauza gertatzen dira eta multzoa nahiko bihurria eta zaila izango da. Bai, pentsa, Bilbao Basketek irabazi duen partidu bakar hori ere nola irabazi zuen, ez da? Michael Erikek lehenengo txapela ipini, eta gero nola sartu zuen Goitiberako beste ura. Eta beste partidu bat ere jokoan da momentu honetan, hain zuzen ere Alba Berlin jokatzen ari da, Lietu Urrikasen kontra partidu oso berdinduta dago, oraintxe hasi da bigarren laurdena, Alba Berlin aurretik 25 eta 23. Hainbeste ezagutzeak, begira, Rubnik, hauxe da Fuenlabradak daukan fitxaketetariko bat, izan ere gauzak aldatu dira, Sekulic eta Cabezas ez daude, lehenengo partidu hori erreferentzia moduan hartu ezkero esate baterako, ez da? Cabezasi esan zioten, ez dela konforme bere lanarekin eta akordio bat iritsi eta joan zen Cabezas eta Sekulic berriz lesionatuta dago, atzamar batean, eskuin atzamar batean minatuta dagoelako, 1000 baterako kantxatik kanpo, eta gaurkoan David Wear ere ez da egongo, aduktoreetan minatuta dagoelako pare bat asterako baja izango dela, ez? Eta horregatik ikusi dugu Luka Rubnik, antolatzaile gaztea, hau Leidatik ekarri dute eta gero Xabi Rey, esperientzia handia duen jokalaria. Bai, hala ere nik uste dut eguna proposa daukala, ez? Bilbao Basketek partida hau jokatzeko eta aurrera ateratzeko, egia da, tabu ere ez dagoela. Hori da, Fuenlabradan jokatutakoa gainera dago. Bai,
eta horrek ondorioak ere izango ditu, ez, errotazioan, baino ikusita nola iristen diran agian konfiantza gehiagorekin iristen da Bilbao Basket, eta espero dezagun, ez, gaur erakustea. Llorenteri ikusi dugu hor, Sergio Llorente, tabu ez dagoenez, fitxa Llorenteri eman diote, eta Buba gaurkoan jokatzeko moduan izango dela ere jakin dugu. Munbru eta Herbel hor kamiseta luzeak jantzita, beraz badirudi hasierako bostekoan ez direla sartuko. Dena prest, beraz, Fuenlabradako kantxa honetan, norgehiagoka hasteko Fuenlabrada eta Bilbao Basket. Hainbeste elkar ezagutzeak, mesede da edo ez da, kalterako da, entrenatzailean ikuspuntutik? Bueno, kontuan izan behar dugu, ezautzeak beti abantailak ematen dituela, baino bai alde batean eta bestean, ez? Gaur bi aulkietan izango dira, ez? Eskautinak ondo egindakoak, eta gaur desberdina dena da epaileen lana, ez? Arbitroak Europakoak dira, desberdin pitaten dute normalean, eta agian horrek ere izango ditu, ez? Zer esanak. Ez dakigu ze gertatuko dan, ez? Alde hortatikan, baino badirudi abantailak izango direla esan duten moduan, ez? Bai Justinenentzat edo Duranentzat. Bostekoa, hor da, Fuenlabradakoen bostekoa prest, González barrukaldean jokatzeko, Popovic noski, bera da izarra edo puntu gehien egiten dituen jokalaria, Kroaziarra, Paunic ere ikusi dugu, Gipuzkoa Basketik pasatakoa, besteak beste, Bakanson izango da antolatzaile, eta bostekoari dagokionez horixe Popovic, izona, hau bai, jokalari aparta, Europako talde guztietan nire jokatu du, ezta? Eta bera da frankizia jokalari esango genuke talde honetan. Bai, bat nator, ez? Nire ikuspuntutik bai Popovic eta bai Paunicek ematen diote, ez? Nortasuna Fuenlabradari eta esan duzun moduan, Popovicek ematen dio, ez? Puntuak, zuzentasuna, nola jokatu, erritmoa, oso jokalari interesgarria da, oso trebea, eta bea ez dagoenean kantxan asko nabaritzen du, Fuenlabradak. Ikusteke dago ez gertatuko dan, eta gaur zenbat puntu lortuko dituen, baino oso jokalari interesgarria. Ara, nola hasi duen partidua, Retabet Bilbao Basketek. Michael Erikek goitik bera txikitu du baloia. Halaxe hasi zuen, lehenengo ligako norgehiagoka ere. Erikek hori oso ondo egiten du. Askotan iristen delako barrukalde horretara goitik bera txikitzeko moduan, ez da? Bai, eta ondo hastea partida nik uste konfiantza nago diola, ez? Begira bestalde. Bai, bueno, badakigu, ez? Nolako jaurtitzaileak diran, estadistika arloan oindikan oso goiz da, ez? Ondori batzuk ateratzeko, baino berdintasun izugarria dauzkate, ez? Bi talde hauek Eurokapeko multzoan, eta hor ez dago, ez? Askorik erabakitzeko, ez? Orain arte, agian erasoko errebotetan alde dauka Fuenlabradak hobeto kargatzen dulako. Eta hor bai alde txiki bat daukala, ez? Eta, bueno, hori bai zain du beharko dula Bilbao Baskete gaurko partida. Bori Banford, eta gero Todorovic, Herbel eta Erik, oietxek dira, bostak orain kantxan, hasierako bostekoa berriro ere, Goitibera jokatzeko moduan, bigei batekoa izango da, ez da? Urratsak pitatu dizkete. Bai? Bai. Bai, garbi gainera horregatik Brumakur Erik. Azpian jarri zaio hor defenditzailea eta hor zalantza batzuk izan ditu. Eta mugitu egin ditu, ezta? Bai, hori pitatu diote bai. Hala ere argi dago, ez? Ez dago Sekulic eta nahi dute jokatu behin eta berriz Erikekin. Ea abantaila lortzen duten eta orain arte badirudi, ez? Aukerak sortzen dituela Erikek hor pinturagune hortan. Bakanson berak egin du hirukoa, Banforren personala orain bai. Bakanson suediarra eta Tobias Bori ere bai. Josan, gazteak biak ere, suediarrak bata Bartzelonan egindakoa eta bestea orain 3 urte Bilbora etorritakoa. Bai. Bi antolatzaileak. Bai, biak dira, ez? Bueno, ez dakigu nola egokituko dan Bakanson, baino Bori, bueno, pixkanaka Carles Duranek konfiantza ematen dio. Hala ere ez da bere posizio naturala, ez? Eskolta da gehiago, ez da? Eskolta bai, fisiko horrekin,
bazirudien antolatzaile posizio hortan egokituko zela, baino ja daramatza denboraldi batzuk eta agian konfiantza falta zaio, ez? Bai, baina tabu lesionatuta dago, eta behartuta. Salgadoko 26 urte baditu, eta Sergio Llorenteri orain arte bintzat ez dio konfidantzarik eman Carlos Duranek, ez? Eta oso garbi dauka, Carlos Duranekin egoten garen bakoitzeko esaten du, eta hori bere apustu horixe dela, eta gainera zenbaki honak egiten ari dela. 6 eta 2, Jokansonek sartu ditu bisaskiratzeak. Fuenlabrakoentzat, ez da oraingo honetan Herbelena sartu, pertsonal orain bai egin diote Eriki. Michael Eriki. Gonzálezek egin dio. Pivotak Diagne, González eta Xavi Rey ditu orain. Esan bezala Sekulic ez dago, eta beraz horregatik Xavi Rey fitxatu izana, 29 urtekin, eta ondo oraingoan Banford. Hasi da Banford ere puntuak eginez. 6-4. Hirukoa da, kanpoko jaurtiketa ez da sartuko. Errebotea, bi gizon errebotearen bila, Banford eta Todorovic, gozea biek, eta azkenean baloia Fuenlabradakoentzat. Bueno, komunikazioen falta, baino hobe da hori, ez? Begiratzea, gelditzea bakarrik. Hemen ikusi dugu nola murru bizian joan diran. Badirudi nahiko garbi daukala, ez? Fuenlabradako oso ondo kargatzen duela errebotea, eta horregatik joan dira errebote hori istea. Eta orain Iban Paunitxe, bai, garbi duki du, irukoa. Oso ondo gelditu da bakarrik, ondo egindako jokaldia zen hori, ez du sartu, errebotea Herbelik ikutu. 8-4 oraingoz. Fuenlabradako taldea aurretik. Popovic'i pertsonal egin dio Borik. Belaun nahi gara. Bai, hala emate zuen, ez? Barnekaldi hortan belaun atera duela hortxe. Ez daukalan erraza, ez? Hasieran ikusten dugu gainera Popovic'ek beti oso azkar botatzen duela baloia lurrea, eta lehenengo urratsarekin abantaila lortzen duela, eta erne dago, baino irabazi egin dio, ez? Aukeratu. Paunitzen hirukoa. Ba begira, Arku kanpokaldetik ari dira jaurtiketak egin eta egin Fuenlabradakoak, eta orain arte bintzat, ondo. Bai, ikusten dugu, ez? Niko ondo ari dela defenditzen barrukaldean, bai Herbelekin eta bai Erikekin, Bilbao Basket bere gunea, baino ikusita zaila dagoela, ez? Barnekaldien bidez bukatzea jokaldiak, 3 marratikan ari da jokatzen, edo orain arte nahiko ondo ari da jokatzen. 3 sartu dituzte. Pertsonala, Banforren atzetik zegoen Popovic'ek. Geldiera asko, ditu partida. Zein diko meni zaio hori? Epaile, Paunitxena. Pertsonala Paunitxena. Banfor baloi bila. Goitik, ez. Hala ere, Herbeli iritu zaio. Todorovic hirukoa du. Ez da sartuko errebotea, Borjek eta Borik, eta berriro Banforre gana. Orain Banforrek antolatuko du jokaldia. 8 segundu baino ez. Atzekaldean da Todorovic. Hirukoa berriro, aurrez aurre egindakoa, ez da hau ere. Eta errebotearen bila, hor, Michael Erikek. Lekua hartuta zeukan Gonzálezek pertsonala egin. Bai, nik uste argi dagoela, ez? Txema González atera du Kuspinerak, Lantzekin egin. Bai, lantzekina, desgastazteko pixka bat, eta bain Musa Diagne, ez? Eta Diagne eta Popovic dira, ez? Erasoko jokalariak aurtengo Fuenlabradan, momentuz, Sekulic ez dagolako, ez? Jokatzen moduan. Baina hirukote horrek eramango ditu ardurak, ez? Erasoko jokortan, eta gaur badirudi, bai Popovicek eta bai Dianek izango direla, ez? Eta hor, hirugarren jokalari moduan Paunic. Jokalari berua eta berezia. Sartu egin du Michael Erikek, lehenengoa jaurtiketa librea. Bigarrena ere bai. Eta orain, barrukaldean borrokan Dianekin egin beharko du, zerako jokalariak. Bakanson. Barrukaldean Banford dauka, eta Popovic berriz Borik, Tobias Borik hartzen du. Popovicek bakarkako jokaldia egin ez. Dianek errebotea. Bigarrena ere bai, ala? Ez. Azkena, ikutzen azkena, hemen ikusiko dugu berriro.
Litekena. Orain Popovic, kanpokaldeko jaurtiketa egiteko moduan Joakanson, orain Borikin gelditu da. Diane, Herbel, kanpokaldera baloia, Keinua, Popovicek. Garbi. Oso ondo egin daiko jokaldia orain, barrura kanpora. Bai, ondo dakite gainaz, nola jokatu ez, Dianek bere altuera horrekin lortzen ditu ez, abantailak 2 metro eta 11 zentimetro dituen jokalaria da. Eta askotan loratzen dute baloia ez, oain zeitasun gehiago, izan ditu, Erikek. Dianekin, ez da? Bai, punteak eta horrekin. Bai, antzekoagoak dirudite, bai, gorpuzkeraz, ez da, eta baita ezaugarriz ere Jane eta Erik, Michael Erik. Hora izunik, ez da? Kejarik ez, favorez, seguro. 11-6, Fuenlabrada goitik markagailuan. Uzpiriak esan du, bat eta bost daudela ACB Ligan, bakarra irabazi dutela, eta garrantzitsua ez dela Eurocup, baizik eta gero Valentziaren kontra asteburuko partidua. Eta hori prestatuko dutela, baina... Nola? Herbelen falta. Baina Kirolez kontrakoa pitatu dute bai helduta zukalako, hala emate zuen. Ez du sinisten edo ez du horrela ikusten Herbelek, baina epaileak garbi adierazi dio, hor berriro ere errebotearen bila zeuden, hemen ikusiko dugu jokaldia errepikatuta, hor, ez dakipan dagoen hor Kirolez kontrakoa. Nik ez dut ikusi. Borroka hortan nik uste katiatuta gelditu direla, baina hor nahita horregatik ez? Zenbat bider gainera. Herbelen, harridura urpegi hori. Lehenengo jaurtiketa librea Dianek galdu egin du edo ez du sartu. Eta Carlas Duran aginduak emanez. Bigarrena bai, Dianek 12-6, begira, bikoiztu egin du markagailuan Fuenlabradak Bilbao Basketen puntu kopurua. Joakanson eta Popovic. Bai, hor, berak, Janek mugitu eginda. Oso joko geldoa, ez? Ez dago jari horik. ACB-ko bi taldeak nahiko ondo ezautzen dira, baino epaileak desberdinak, ez? Eta hemen ikusten ari gera zenbateko zaitasuna dituzten bai batek eta bai besteak zerbait jokatzeko, erritmoa, ez da? Partiduari... Ez dauka erritmorik. Berriro, beste pertsonala, orain Paunicek. Ez dute ulertzen nun ipini duten langa epaileek. Fuenlabradakoak izan dira azken bi pertsonalak, ez da? Fuenlabradakoenak, hor sartu dio, bai. Paunicek, baina 12-6, bi pertsonal jarraian, Dianek eta Paunicek. Eta Lorca, Alex Lorca orain jokora. Todorovicek izango ditu jaurtiketa libreak. Lehenengoa bai. Eta Carles Duranek esan du, partidua hasi aurretik. Oski, albaren kontratxean galduta gero, orain kanpoan bat irabazi behar dela. Eta hauxe dela lehenengo aukera. Komeni da, eta trampa moduan hartu behar da multzua, ez? Ikusita 8 partida bakarrik izango direla, atxeen bat izaten dela, ez? Buelta bakoitzean. Eta usten duzu asko gelditzen dela, baina 8 partida bakarrik. Banford, Todorovic, Urratxa, ez zapaldu egin du. Berak ere, ez daki, ez da, zer adierazi dioten. Bai, garbi. Garbi gainera, zerria osoa ipini du kanpoan beste batzutan zalantza izaten dugu, ez da? Hemen ez. Horrez, garbi. Todorovic'i. Abia da hartzeko, kanpokaldean egindako zapalkada hori. 12-8, Laugoitik, Fuenlabrada, Joakanson. Eta Smith, Koniako jokalaria. Kanpokaldean Diane, oso urrun oraindik 8 segundu. Joakansonek urrunekoa, oso urrunekoa, eta garbi, bete-betean. Ikaina, Bai, noski, urrunekoa, eta gainera ez zegoen aurrez aurre, ez da? Ez da nerroza. 3 sartu ditu dagoeneko. Hartu kanpokaldetik, Suediako antolatzen. Michael Erik. Ez. Ustela pasea, erabat. Eta kontrarazoan orain jaurtiketa edo
edo baloi erreza puntu errazak. Hoxe, ez zaio gustatzen. Bai, akats nabarmena egin du hor Erikek eta oain beste bat, urratsak, banforrenak, nora ezean ikusten dugu momentu enten, ez, Bilbao Basket. Eta abantaila errezegi lortu du Fuenlabradak bai, partida askorik egin gabe, ez da? Joanea handia da. Eta horre, banforrek buelta eman duenerako utxartea da kantxan, 17 ditu Fuenlabradak, 8 Bilbao Basket. Te digo, alterna arriba y abajo. Sí, Mike. Galtzen ari da, Eurokapeko partidua Fuenlabradan, Fernando Martín kantxan galtzen ari da Bilbao Basket. 17 eta 8, hauxe da orain arteko diferentziarik handiena, 9 puntu dira, 9 puntu dira, eta egia esan, kanpokaldetik Joakan Sonek 3 sartu ditu, beste bat sartu du baita Popovicek ere, Paunicek, eta hauxe, hain zuzen ere, eta kanpokaldetik erabakitzen ari dira, eta Giane kantxan dagoenetik, Josean, barruan ere Erikek arazo gehiago ditu. Bai, nire ikuspuntutikan Fuenlabradorain arteari da egiten beti egiten duen partida, ez? Estilo berberarekin eta ondo irteten ari zaio, eta agian ez dugu ikusten, orain arte ez dugu ikusi gutxienez, ohiko Bilbao Basket, espero ezagun, ez? Ikustea eta azaltzea, eta bere onera etortzea, ez? Bere jokoarekin. Todorovic lurrean, borrokan zen Gianerekin, eta baloia Bilbao Basketi emango diote, okerrezpanago. Ez dauka presarik, ez? Nire ikuspuntutikan Bilbao Basketek aukian, oaindikan asko dauka, erakusteko. Bai, eta partida landu inberdu, ez? Eta Xabi Rei orain kantxara, Janeren personala izan delako, ez da, eta Kuspinerak ere Jane bagorde egina izango du. Seguruenik, gero beste minutu batzutan, minutu erabaki horretan beharko duelako. Eta Buba ere kantxara, Munbru ere bai, Josean kasu egin dizu, Carles Duranek. Bueno, pixkanaka partida gogorten joango da, ez? Oaindikan Buba, Munbru, dauzkagu, ez? Jokatzeko moduan. Eta, bueno, Javi Salgado ere bai, Nikolic, oaindikan errotazio luzea dauka, ez? Carles Duranek aukian. Zaitasun gehiago ikusten zaizkio Fuenlabradari, ez? Errotazioko garaian, Diagne bifalta ditu, Paunicek ere bai, Txelma González ez dauka zama gehiagi, ez? Ardura gehiagi talde hontan, baina hala ere bifalta ditu. Eta, bueno, landu inberdu partida, ez? Bilbao Basketek eta pixkanaka sartuko da partida. Horrelako baloiak eman ezkero ez, eskuzezku emandakoa zen, da begira deitu bera orain. Bidira dagoeneko, Bi kontraeraso nabarmen garbi-garbi egindakoak. Utsi galantak esan dugu. Baina opariak dira, ez? Egia da, Fuenlabraren meritoa dela, oso ondo zeintzundulako paseko marra hori, baina akats nabarmenak ikusten zaizkio, eta hain Munbruena eraso. Bai, blokean. Munbruk bai ezin duela konzentrazioa galdu, bera da. Horre jefea, bosa, bera da jaunda jabe barrukaldean. Bai kantxan da baita aldagelan ere, eta noski, 19 eta 9 momentu kritikoa da. Da egin du debuta hor Luka Rubnikek. Lleidatik datorren antolatzailea da esan bezala, eta kabezasen lekua betetzeko fitxatu dute. Fuenlabradak. Ferran Lópezek zuzen ere. Kirol zuzendaria Fuenlabradan, zaituko zuen, noski. Besteak beste, Baskonian jokatutakoa. Carlos Cabezas oso jokalari berezia da, ez? Eskarmentu handikoa. Eta, bueno, diru aldetikan ere alde nabarmena izango da, ez? Asko zen merkeagoa ekarri duten jokalaria eta agian horrekin ere lortuko zuten, ez? Merketzea zerbait plantilla. Eta beste aldetikan agian etekina ere ez da inona, ez? Espero zen bezalakoa Cabezasena eta agian horregatikan aldaketak. Popovic jaurtik eta libreak eginez biak sartu ditu 21 eta bederatzi, egurra da. Egurra. Hau egurra da. Hau errepasua da. Eta horregatik veterano guztiak kantxan orain Carles Duranek. Munbru. Atera dio, posteatzerakoan pertsonala. Alex Lorkari atera. Bonusean sartuta dago eta bain jaurtik eta libreak izango ditu Munbruk.
gainantzeko guztiak zituen hor jokak. Bai, baina, bueno, hori egin behar zuen, ez da? Bai. Egin du. Eta bertik eta libreak. Bi puntu sartu ditu orain arte. Banforrek, Eroitzek 3 eta Michael Erikek, zera bostekoan zegoen, eta 4, baina puntu gutxi dira. 11, orain arte, 21 eta 11. Luka Rumnik. Olimpia Ljubljanan ere jokatutakoa da, gaztea. Eta 2019 da dutxetu, beraz, egin duzea, egin duzea. Oso ondo, Roland Smith. Desorek atigun da hor, Herbel. Eta normal, Herbel hola lurrean ikusi. Buba eta Herbel. Todorovic. Goitik, bigarre egin dio Txaurrek. Bigarre egin dio baloia Bubaren txatzelako ikaldetik. Oso zuzen defensako lanean, Fuenlabrada. Xabirrei ekiporik gabe zegoen. Mumbru, botean. Horren bila joan da, Bai, baina 3 ditu. Teknika honekin, ez? 3 falta. Hor, nik uste dut, konzentrazioa galdu duela pixka bat Mumbruk, ez? Hor abantalde txiki bat lortu du, hor inguratuta gerritik, eta hori normalean beti pitatzen da, ez? Erasoan. Epaileari begira dago Mumbru oraindik ere, baina ez dago. Ez dauka Osolala egin du, lehen ere erasokoa bazen. Bai, argia, oso argia izan da, eta hori bai. Orduan epaileari begiratu bai, baina jokoa aldatu beharra Bilbao Basketek dauka. Ze begira, Kuskunerak presioa kendu egina izan die, jokalariei esan ez Valentzia dela helburua, ezta? Baina itxura batean errazago ari dira jokatzen presio hori gabe. Ondakit Fuenlabradak. Azkenean Carlos Iranek eretzen dugu. 3 faltarekin, oraindikan lehenengo lordena bukatu gabe, Bai. Kalera, bai. Bai. Bigarren falta pitatu diote teknika eta Erakutsination. Itxura, eta bigarren teknika da. Eta kalera jan barko luke, ezta? Baina ez dago konpokotearik. Euren artean berriketan zer jasarlekuari ere ez? Dago egin dute eta aldin berko du. Ez zukan inungo premiarik hori egiteko, ikusita gainaz nola dagoen partida eta oraindik zenbat gelditzen den, ez? Egin barkoa. Ez duzu ikusten du ere. Erabat bere honetik da. Aulkitikan iparra galduta. Ez dauka utxurarik, ez? Aulkitikan irtetea, ez dakit, Carlos Duranek behakin hitz eginda izango zuen edo ez? Normalean bostekoan gehienetan ateratzen duen jokalaria da. Baino ikusita nola zegoen partida eta nola sartu dan gainaz, ez? Erasoko falta batekin, gero beste bat pitatu diote, jarraian teknika. Ez, baina gaina keinu horiek. Bai.
Horiek Ulertu zinak. umeenak dira, ez? Esan nahi dizut, 37 urte, hainbesteko esperientzia, asko eman dio Bilbao Basketi dudari gabe, Alex Mumbruk, baina gaurko jarrera ez da erraz. Ulertzen 25 eta 11 eta Mumbrurik gabe egin beharko du orain, ekin beharko dio partiduari Bilbao Basketek. Retabet Bilbao Basketek. Lorca eta Rubnik dira orain txikiak. Kanpoko jortiketa, hau ere bai, Popovicek orain. Bero dago, Hogei goitik dago Fuenlabra. Hogei goitik. Eta 8 eta bendikan 2 minutu gelditzen dira, ez? Zigor gabanta ari da jasuten lehenengo laurden hontan. Partida ostu beharrean dago, ez? Bilbao Basket eta konzentrazioa berreskuratzeko momentua da. Ondo Banford, 28 eta 13, 28 eta 13. Baina beste kaldean orain, bizkor, Popovicek iruko garbia berriro, eta hau ere bai. Erabat iparra galduta dago, eta bai Bilbao Basket. Eta horri etekina ateratzen ari zaio noski, Fuenlabra da. Popovicek garbiak egin ditu, hau ere transizioa bukatzeko modu perfektua da, eta utxartea eskatu beharrean, Carles Dura. Bakarrik egin ditu jaurtiketak, ez? Hemen ikusi dugu transizioan, nora ezean zegoela, Bilbao Basketen defensa, eta oso ondo aprobetxatu du bere aukera Fuenlabra. When you play against Xavi Ray defense very flat, very bad defense. Quick under the basket. Remember, when he's pick and roll and back screen, hold trap, okay? Vale, vamos a jugar abajo, ¿vale? Eso, Carles Dura, itxuraz bintzat. Osan? Bai, okerrago ez dakit, ez, jokatu daiteken, agian hemendikan hobekuntza bakarrik egiteko aukera dauka, Bilbao Basketek. Momentu hontan, nire ikuspuntutik bai Banford, Herbel, bai Buba, eta zergatik ez Todorovic azaldu behar lukete, ez? Ardurako hain banatu egin behar dira, eta orain arte desagertuta dauden jokalari hauek nik uste dut azaldu beharko dutela, ez? Puntuak pilatzen, eta ez hori bakarrik, ez? Talde moduan jokatuz. Bai, ze Popovic badakigu jaurtitzailea dela, Bakansonek ere 3 sartu ditu segidan, ea bat, 31 eta 13. Baloia beltza da, Salgado jokoa antolatuz, Buba ikusi ere ez du egin orain arte. Eta Lapornik ere jokoan. Lapornik Rubnikekin batera, Olimpia, Lubianan jokatutakoa da. Ea, Salgado, kanpokaldean Banford. Berak jaurti eta sartu. Banford behintzat badirudi, ez da, poliki hasi dela bere lana eginez. Ligan, lehenengo partidua jokatu zutenean, bera izan zen jokalaririk onena. Orduan, 23 puntu egin zituen. Oso jokalari fidagarria da, eta gaur ere nik uste dut partida hon bat egiteko aukerak dituela. Kanpokaldetik berriro, hau ez, errebotea Xavi Reik. Izan duenak eutsi egiten diola, ez da? Ez eta talderik gabe egon. Kanpokaldera, 3koa, ez da hau ere. Errebotea azkenean beltza da Lapornik eta Salgado. Ea ba! Defentsan ondo eta aurrekaldean puntuak egin behar. Herbelek keinua. Pertsonala egin dior, garbi, gainera etorri zaio eta Smithsek. Zer den, talde bat, hain gaizki ikustea kantxan. Bai, oker xamar kantxaratu da, hasieratik ikusi dugu, ez? Bazirudien zailtasun gehiago izango zituela, Fuenlabradak puntuak pilatzeko, baina begira, ez? 31 dara mazda dagoeneko, eta, bueno, iaia asmatzen ari guztia, ez? Oraindikan partidua dago, bai. Asko gelditzen da, okertuko zaizkie porcentaiak seguru gainaz Fuenlabradakoi. Eta hortan saiatu behar du, ez? Bere lana ondo betetzen Bilbao Basketek. Eta gian aukerak izango ditu, ez? Abantaila hauek, azkar lortutako abantaila hauek oso arriskutsuak bihurtzen dira askotan. Eta espero dezagun gaur ere hori gertatzen. Baina hobeto alde izatea, ez da beti ere. Noski. Bai, baina Bartzelonaren kontra esate baterako, bai. Bilbao Basketek, Miribilan lortutakoa, ez da, eta gara azkenean eutsi egin zion. Egia da baita ere, Bartzelonaren kontra jokatu dutela asteburuan, joan den asteburuan,
Fuenlabradakoek, eta 3 puntuz bakarrik galdu dutela, hortxe izan zutela partidua, eta zene dut nahiz bat eta 5 egon, 5 porrotekin azeben, ba, zertu egin dira, zertik eta librea. Cruz, Mexikarra ere, kantxan orain. Eta Lapornik, jaurtik eta libreak egitez. Bigarrena bai. Jaurtik eta libreetan, bederatzitik zazpitik 5, orain arte. Bilbao Basket. Hor da Cruz, era bakarri jokaldia egin nahi, kanpokaldean orain. Krupnik. Badu lekua, jaurtiketa. Ez da sartuko, errebotea beltza da. Errebotea Nikolicek jaso du esku artean. Eta Banford jokaldia antolatuz. Laguntzen dauka Buba. Segunduak zenbat falta diren begiratzeko esanez Banfordi. Banford eta Salgado. 8. Buba kirukoa egingo du. Ez da sartuko. Ez da sartuko pertsonala, ez aldiot egin, no? Bai. Ez jaurtiketa daude, nik uste dut lehenengo jaurtiketa daudela, Ikusi beharko dute, ia kanpoan izan da ez denboraz kanpo edo ez, baina pitatu dute, falta. Eta nik uste lehenago ere beste pertsonala bat izan dela, errebote horren bila. Baina hor da Banford jaurtiketa libreak egiteko prest, instant replay edo errepikapenak ikusiko dituzte epaileek. Gaurkoan, Biklixi, Juras eta Rotzan dira. 31 eta 16 markagailuan, pertsonala ia denbora bukatu aurretik egin duen Xabi Reik ala ez. Hori da kontua. Ez. Denboraz kanpo. Kanpo zela. Ba horrela bukatuko da laurdena. Fuenlabrada aurretik nabarmen 31 eta 16. Kuspineran hitzak ari gara entzuten. Ojo, mantén el stagger, porque primero Yorka va a rizar. Y viene después Paco. ¿Ok? ¿Vale? Luego rebote. Bien, vamos. ¡Ey! Tenemos que seguir defendiendo. ¿Ok? Señores, el tema del rebote. Nos tenemos que meter todos a ayudar. ¿De acuerdo? Vamos. ¡Vamos! Ze jarrera desberdinak, ez da, entrenatzaileek. Esan nahi dute, gauza bada taktikoki edo jokaldiak zeintzuk behar diren aipatzea eta esatea eta agintzea, baina esateko modua, Carles Duranena, naiz eta galtzen nabarmen egon, isilik, lasai. Bai, egia da, ez, Carles Duranek agian beste jokalarien bat izan balitz, ez, hain gaizki jokatu duenak eta horrelako keinuak egin dituenak, beste zerbait ikusiko genuen, baina Monbruk hor burua galdu du eta hala ere apaltxamar jarraitu du, ez, Carles Duranek, beste aldean ikusten dugu buru belarri sartuta partidan, Jota Kuspinera nik uste dut eskuartean ikusten dula, ez, partidaren kontrola, horrela jarraitzen badu bere taldeak eta horregatik ez, aholko garbiak, zuzenak eta indartsuak. Kanpokaldetik jokatu zorain, Cruz, Mexikarra, Paco Cruz, 7 segundu ies egin dio baloiak, eta beltza izango da. Ondo defensan, hor dago, ez, oinarria. Ezin ditu jaso eta 11 puntu, ez, oso lehenengo laurdenean oso erraz jokatu du Fuenlabradak nahi bezala, etxean, dana alde izan du eta hor ez zintzaio onartu, ez, hain erraz jokatzea. Gehiago sufritu behar du puntuak pilatzeko orduan eta Bilbao Basketek hori egiten badu aukerak izango ditu, ez, pixka bat hurbiltzeko atxeen aldia baino lehenago. 8 segundu oraindik jabetzan, Buba kanpokaldean prest zegoen, Lapornikek eman aizion pasea etzen erraza, baina beste datu bat ere bai. 3 jaurtiketetan, 11-6 sartu dituzte. Fuenlabradakoak lehenengo laurdenean. Lapornik, hau bai, hau garbi. Ea ba, horrelakoetan ez, ea partziala irabazten dugun, ea amarrera jaisten dugun diferentzia, horrelakoak izaten dira helburuak, ez da, laburrak. Esan behar dugu gainaz, bai, horrelako helburua jarri dira, ez? Oso errezari da jokatzen, Fuenlabrada, egia da, abantaila lortu duela, nik uste bere meritua izan duela, baina akatz gehiegi egin ditu Bilbao Basketek eta horregatik lortu ditu, ez, abantaila kontraraso batzuk, lapurketak, teknikal direla eta abar, eta, 16 puntuko aldea dago markagailuan, egia da, oraindik mundu bat gelditzen dela, baina nik uste bere onerak hartzen badu bere jokoa Bilbao Basketek aukerak izango dituela, ez, atzen aldirako partidan sartuta egoteko.
Ala nahi genuke noski. Ze ez pentsa, ez da erraza Europa Cupeko multzo hau. Eta bakarra gelditzen da kanpoan, baina igerri egin diote Salgadori oraingoan eta berriro. Hirugarrena da, erraza. Lehen Erikek egin du hoietariko bat, orain Salgadok. Pase horiek horizontalak oso erraz dira, mostekoak eta gero ez dago balantzarik. Abantaila guztia dauka, baloia lapurtzen dunak eta ikusten ari gara baina eta berriz ze erreztasunarekin bukatzen dituen jokaldia Fuenlabrada. Bigei bat, oso ondo Txabirreiren kontra orain Buba. Gustoko du horrela jokatzea, bizkarrez, ipurdi atera, hurbildu. Garai bateko jokoa ere bai, ezta? Nire ikuspuntutik barrukaldean abantaila gehiago lortzeko aukerak baditu Bilbo Basketek, Eriken lana nahiko zuzena izan da. Partidaren hasieran, Bubak hor mina handia egin dezake, Erbelek ere bai barruan eta bai kanpoan, bizkarrez edo saskiari begira, eta pentsatu behar da, oain teknika bat, aukiari, ikuste bai, Durani. Bai. Hori pitatu dute. Berak ez du sinisten. Egia da partidan ez duela lortu sartzea, Bilbo Basketek, hasieratik oso kateatuta, motela, erritmorik gabe. Bai, apurtutako partidua da denbora guztian, ez dago 2 minutu jarraian ez daude. Carlos Duran. Orain zerbait esango zuen, noski? Ba, noski bai. Ze bestela? Buelta eman du dira batean eta teknika pitatu dira epaileak. Gogoratu Munbru kanpoan dagoela bi teknika adirazi dizkiotelak. Eta Fuenlabrada noski berea eginez. Fuenlabrada bere jokoan dago. Oraingoan Ian Oleirik sartu ditu 2 puntuak eta noski lehiak eta horrelako txea da. Kontran daukazun taldea espaldin badabil ondo, igerri egiten da. Eta horrelakoetan aurkariari egurra. Hori puntako lehiaketetan horrela da beti. Konfiantzaz josita ikusten dugu, Fuenlabradako taldea, bero, bizitasun gehiago ikusten zaio, motivazio aldetikan ere bai, orain arte. Eta horregatik ikutzen ditu, erdibitutako baloi guztiak, paseak ere, abiaduraren falta, ikusten zaizkio Bilbo Basketi. Bigunak errez ikutzeko modukoak, lapurtzekoak. Eta katiatuta ikusten dugu, orain arte Bilbo Basket. Ez, horre ez zegoela pertsonalik eta kontrarasoan berriro ez da sartuko, baina berriro ere abantaila zuen Fuenlabradak. Salgado, 19 puntu behetik Bilbao Basket. Buba, Txabirreiren kontra berriro, oraindik oso urrun dago. Aurkitu du Salgado, 12 segundu. Bakarrik egin nahi Buba aurkitu, ondo, Salgado oso ondo, maixu Salgado jokaldi honetan. Hori nahi zuen hasieratik lotura aurkitu Bubarekin ondo defendituta zeukan Xabirreik, baina azkenean lortu ditu, buruzko jokaldi hortan. Ian Oleiri, kanpokaldeko keinua, Xabirrei urrun dago hau ere. Baloia erakutsi, bueltardia eman eta kanpokaldean oso ondo aurkitu dute. Oso ondo aurkitu dute. Bakarrik zegoen jokalaria Cruz orako honetan eta hirukoa sartu du mexikarrak. Orain Salgadok. Honek ez. Eta bakarkako erabakiak hartzeare ez da horrelakoetan egokiena izaten, begira apurtuta dago erabat Bilbao Basket. Egia esan, momentu honetan arduratzeko itxura ematen ari da. Bai, eta Lorkak sartu du 2 puntukoa. Eta utxartea eskatuko zuen Duranek noski, ze iparra galduta dago erabat Bilbao Basket. Utxartea kantxan. Negargarri, ari da jokatzen Retabet Bilbao Basket. Aspaldian ikusi diogun partidurik txarrona. Munbru, kapitaina, dutxan dagoeneko, aldagelan bi teknika ikusi eta kanpora bota dutelako epaileek. Eta begira, markagailua, 44 eta 22. Duranek zer esan die, lehenengo, ez dugu persona bat bera ere egin. Personalik ez dugu egin. Eta erasoan baloia pasatu. Eskerrak, Banford bere puntuak egiten ari da.
Bai, eta kontuan izan behar da, ikusitan nolako multzoa tokatu zaion Bilbao Basketi, aldeak ere kontuan izan beharko direla. Aberaxa. Bai, badezpada ere, oraindik goiz da, ez hortan pentsatzeko, baina badezpada ere ezin da, ez iparra galdu eta partidatik aldegin. Horregatik jarraitu behar du, eta gogortasuna gehiago ipini, ez, albalima da, defensan egia da, Duranek ikusten du, aldea oso bigun ari dela jokatzen, presaren presa, egia da puntuak trukatzen baditu, zerbait lortuko duela, baina urbiltzea zaila egingo zaiola, ez? Beste zerbait eskatu behar zaioa atzean, Atzean gogortasun gehiago behar du Bilbao Basketek. Horixe eskatu du, Horixe esan die. Partidua defentsan egin behar dugu lehenengo. Ez da sartuko, errebotea beltza da. Banford. Hori dauka aldo batean, Lapornik bestean. Ondo bukatutako transizioa oraingo honetan. Gauza bat dira, jokatzen badakite. Baina une batean, partidutik joan eginda taldea. Veterano guztiak ipini dituenean ere ez du asmatu. Laurdenetan hasieran 13 puntura hurbildu da, baina gero berriz konzentrazioa galdu ondoren erantzuna oso azkarra izan du Fuenlabradak eta berriz iaz egin du markagailuan, ez? Hala ere saiatzen bada eta jokatzen badute zentudun defensan aukerak izango dituzte, ez? Pixkanako bueltatzeko. Eta abantaila hauek jartzen bazea, ez? 12-10 puntu inguru hortara partida desberdina bihurtzen da. Cruzi, egin diote hor personala, Lapornikek egin du, nik uste beldur zela, kuro ez kontrakoa ere zuten Agian beak ere ikusi du, ez? Gaindituta zeukala, ez? Erasotzaileak eta zerbait egin behartula, errestasun gehiegi ez dintzaio eman Fuenlabradari, eta horregatik gogortasuna ez jokatu du. Michael Erikek egindako personala. Ezin dute Xabi Reiken, Xabi Rei zautzen dugu noski, aspaldidanik, baina talderik gabe zegoen, eta Alfred Julbekin Barça Ben zegoen entrenatzen. Sasoia mantentzeko eta horrelako dei baten zain, iritsi zaio deia. Jokalari interesgarria da, ez? Egia izoinezkeo lesioak izan ditu, azkeneko denboraldietan, eta agian horregatikan, ez? Jendea ez da hainbeste fidatzen, baina beti izaten duten lekua, ez? Mantentzen badute jokoa, konfiantza fisiko aldetikan ondo egoten badira, eta saskibaloia oso ondo ulertzen duen jokalaria da, Xabi. Bai. Noski, horrendik gora partidu jokatu ditu arte den Xabi. Bori. Egia da, eta benda berri esan zen. Partidu apurtuta dagoela, gelditu epaileek gauza asko pitatzen dituzte, behin da berriro, eta ez dago erritmoa lortzerik. Hasieratik, ez? Ikusi dugu partidak horrelako proposamena zuela, ez? Agian Fuenlabradak hori nahi zuen gogortasuna, hasieratik. 3koa orain, Banforrek. Bada, ez? Poliki bere zenbakitara etortzen, dagoeneko 10 puntu ditu Banforrek. Eta, markagailuan 10 puntuko aldea, ez? Bazirudien momentu batean, 20-tik gora egon dela, eta orain zerbait hurbilago ikusten duela markagailua. Xabi Rei berriz ere, oitu bera txikitu du, Banford, badoak, kanpokaldean dauka, Bori. Atornik zain, irekita, zabalik, baita Nikolic ere. Erikek sarrera aurkitu du aurkitu du Erik, oso ondo oraingo honetan. Xabi Rei joan da laguntza ematera, ez da? Bai, orain arte niko zuzenaria jokatzen Erik, ez? Egia da, partida batzuetan gaitezuna jago zuela, baina gaur aukera proposa doka, ez? Zigortzeko gehieta berriz hor esparru barruan Fuenlabradako zazpia, eta defensan lortzen badu zerbait gehiago eskertuko du taldea. Banforri, bidea moztu egin diote. Hori kirikoa du, hau ez da sartuko, eta Xabi Reik errebotea. Prezipitazio pixka bat, ez? Erakutsi du hor agian hori ez zen momentua, ez? Oraindikan iritsi gabe zegoen Erik errebotera, atzetikan, arnazestuka, presaren presa egindako jokaldi izan da. Baloia orain du Fuenlabradako entzara, baina nola, Nola ikusten duten beti Xabi Rei hor dagoela. Ezin arnazari buelta eban, ez da? Baina bere lana oso ondo bete du, gaur ere. 5 puntu orain arte. Eta orain Jane.
Txapela legezkoa omen da. Alaxe diote epaileek. Hala emate zuen, baloia ekitu dut, eta gero Bori, taula. kanpoan da Banford. Ez, Todorovic barkatu, Todorovicek. Hirukoa eta badator poliki Bilbao Basket markagailuan gora. Horregatik utxartea orain Kuspinedak, 59 Fuenlabradak eta Retabet Bilbao Basketek 38, Jose. Ni harrituta nengoen, hainbeste denboran eukitzea Erik Alkian, Carles Duronek, baina badakigu, errotazioak asko maite duela entrenatzaile honek, eta gidoitik ez dira ertetzen, baina berriz ere kantxaratu da, eta zaitasunak hor azpian Fuenlabrada eta abantaila, We gotta keep playing defense. Okay? I told you it was too long. We gotta create a minute too early. Remember the box, top guy box. Hey, one thing. Hey, who's up? Who's up on the scoreboard? We are. Hey, come on. Let's go. You guys sit down. We're turning down. Look at your faces. Come on. Let's go. Yeah, but we gotta follow the rules, man. We gotta stay higher on down low, deep flow. Emozionala, Kuspi. Zein dago goian, badiru diztuek altzen da izaretela. Gu gaude goian, ari da esaten. Baina nola izaten diran, hemen ikusi dugu, nahi zituen motibatu jokalariak, baina buru makurre etorri dira, ikusten dulako abantaila oso errez galdu dela, eta orain zalantzak sortu dira Fuenlabradaren barruan, eta beste aldean, betikan gora, oso gustora ikusten dugu. Dena galduta zeukan Bilbao Basketek, orain dela 3 minutu, eta berriz ere partidan sartuta ikusten dugu. Ea ba, eutxe egin behar dio. Erik eta Diane. Paunic. Todorovic dauka gainean, Paunicek. Ez dauka bideriko. Hala ere, aurkitu du pasea. Kanpokaldean Popovic, hirukoa da. Ez da sartuko, errebote luzea. Eta berriro beste 14 segundu. Krumnik. Goitik. Zapatzen. Ondo berriro ba. Defentsan Bilbao Basket, ea. Eraso honetan 10ko langa hori jetxi egin dezake, Carles Duranen taldeak. Bai, agian hori zen helburua ikusita nola jarri zaren partida, lehenengo zati hontan, eta hori lortzen badu, nire ikuspuntzikan lan bikaina bete ondoren, bigarren laurden hontan Bilbao Basketek lortuko du partidan berriz ere egotea. Pertsonala egin diote, Popovicek egin du. Boriri egin dio, Todorovicek hori sartu du, baina hori zen. Legezkoa. Hor da Banford, eta hor da personala, garbia. Bai, beak ere onartu du laguntza hortan, itxu-itxuan joan da. Ezin ba, Tobias Bori antolatzaile titularra orain, tabu ez dago, bakizuen, jende bertzean, Fuenlabrada ez dagoen, hori zuzen, bigarrena bai. Hortik eta libreetan 160 bakarrik, Bilbao Basket. 10koa da diferentzia, ea ba. Krumnik eta Bori, gazteak. Iaia galtzekotan izan da, baina ez, Erbel da orain, bostekoan. Todorovicek, gorputza Paunitxi. Jane laguntza emanez, kanpokaldean da pasea. Bai, garaiz egindakoa eta sartu. Garaiz egindakoa eta sartu Janek. Zain gelditu gara, ez da? Bai, baina soinua entzuteko. Gehiago landu behar izan du jokaldia Fuenlabradak, eta, guztiak ez ditu sartuko. Egozoan erikena, bultza egin dira, bai, agotik gane guzti bultza egin dira, desurekatu. Hala ere, hain ikusten dugu, 11 puntuko aldea dagoela, eta ikusita zenbat akats eta zenbat opari eman dizkion, Bilbao Basketek Fuenlabradari. Haundiena, Munbruk, Bai, hori seguru, baina hor 3 kontraeraso ere garbiak izan ditu Fuenlabradak, baloi galdu ondoren, eta, kontuan izaten nahi ditu gaur guzti horiek, partida berdintzera doa. Popovicek, kanpoan. 10 segundu oraindik, Krumnik. Paunic, Janeren bila, ez, kanpokaldean 3koa, ez da sartuko, errebotea. Ze ondo kargatzen duen erasoko errebotea, Kuspinaren taldea, Eskatu du, Bai. Guztiok, joan behar dugu hor errebotearen bila. Fedez, alaxe eskatu du. Ez dago konforme, Banford. Eta Buba orain jokora. Erikek atzeen aldia. 12 puntuko diferentzia. Ea ba.
Bubak 4 puntu sartu ditu. Erikek 6. Erikek. Maitu Erik. Jane kanpoan. Eta Paunic. Eta atzetik Todorovic da orain. Hirukoa. Ez da sartuko orain ondo itxi du, Orain bai. Orain Bubak ederki zeukan lekua hartuta Bori. Buba eta Lapornik. Popovicen kontra. Erbelek barruan Bubari. Oso ondo. Bai, Popovicen kontra. Zentimetroak dira, ez da, mismatch. Berrirore 10 puntukoa da diferentzia. Ea ba, minutu bat. Lehenengo zatia bukatzeko ea garrantzitsua izango da. Aldala, 10 puntu horiek jeistea atzean aldira joan aurretik. Ze lehenengo laurdena baina okerrago oso zaila da jokatzea. 6 segundu. Paunic, buruz-buruko egin beharko, hirukoa oso urrunetik. Eta zer da hori da? Zer da? Eta Todorovic begira. Hala gelditu da, nik uste ez duela, espero sartuko zunik, baina gutxienez urbildu, eta punteatu. Bai. Erbel eta Bori. Mila ez izango dira baina. Ondo, oso ondo hor. Atzakaldetik etorri eta Lapornik. Eta azken utsarte bat ere bai. 11 puntukoa da diferentzia, baina hirukoetan ari dira, partidu irabazten izango nuke. Fuenlabradakoak. 16tik 8 orain arte. Bai, uniko zoragarria, alar esan berdego ez, hobekuntza nabarmena egin duela, bigarren laurden hontan Bilbao Basketek, dagoeneko irabazten ari da, partiala. Eta lortu duela hurbiltzea, noraezean ikusi dugu, bigarren laurdenen hasieran, baina badirudi konfiantza eskuratu duela. Carles Durano. They play with 5 small players, okay? Espérate un poquito. The pick and roll, go to Kirin. But I don't want a stupid foul, okay? I don't want a stupid foul. But with Axel in the pick and roll. Lehenengo aldiz. Ikusi dut Carles Duranola txilixo edo oiu handi horietaiko bat jotzen, ez da? Esan ez, ni ez bekazu, ala? Bai, ikusita nola jarri zaion partidan ikuste dut, momentu bikainean dagoela taldea, ez? Orain ezpadi badu jasotzen punturik pozik joateko aukerak ditu, ez? Bere taldeak atzean aldira, aldageletara. 11 da diferentzia. Ikusita nola zen partida, motiboak baitu pozik egoteko horregatikan, ez? Esnatzeko horro bat egin du. Popovicek eramango du baloia gora, Bori dauka defentsan. Eta lehen Dianerekin ikusi dugu barriketan nun kolokatu behar zuen edo nun ipini behar zuen esanez. Erlojuari begiratu Popovicek. 12 puntu sartu ditu orain arte Marko Popovicek. Graziarra. 4 segundu hirukoa da. Ez da sartuko, errebotea Erbelek. Horrelaxe bukatuko da gaitzerdi esango nuke. Gaitzerdi esango nuke, 54, begira, Ze gorpuzkerakin, ze keinuarekin doan Carlos Duran, teknika bat ere jaso du. Atzeen aldira, Fuenlabradak 54, eta Bilbao Basketek 53, Munbru, aspaldi, dutxan, bi teknika ikusi eta gero. Osan, hoitu berra dago, iaia denean. Ni baikor naiz, ikusita zenbateko aldea dagoen momentu enten markagailuan eta ikusita nola joan dan lehenengo zatia, ez? Espero dezagun hobekuntza egitea bere porcentaietan eta bere defensan Bilbao Basketek eta oraindikan hurbiltzea gehiago markagailuan eta agian hurbiltasuna beste aldean, ez? Sortuko da. Horrekin geldituko gara ba. Atzen aldiragoaz, gero arte! Arratsalde honetan ongi etorri danoi berriz ere. Eurocup dau, Eurokopa dau, eta galtzen ari da. Retabet Bilbao Basket, Fuenlabradan 54 eta 53. Jan López, beste Baskonian jokatutako mutila, gizona, ez da? 7 days Eurocup in association with Arduraduna da, kirol zuzendaria da, Fuenlabradan. Eta partiduari dagokionez, Josean egurra jaso du. Bilbao Basketek lehenengo zati honetan batez ere lehenengo laurdenean.
Egia esan, zenbaki lotsatzeko modukoago, eta 11 eta 16 erabat iparra galduta talderik etzen momentu horretan kantxan, eta gero ala ere begira, bigarren laurdena irabazi du eta partiduan sartu dira berriro. Bai, defentsako lana pixka bat txukundu ondoren, aukerak sortu zaizkio, ez? Bilbo Basketi partidan pixkanakan sartzeko. Ikusita estadistika eta ze gertatu den, hor alde txiki bat lortu du erasoko errebotean, eta ez hori bakarrik, baloi galduetan alde izugarria ikusten dugu, ez? Lau bakarrik galdu ditugu Fuenlabradak nahi bezala, ez du esunik gabe jokatu dulako, eta 9 Bilbo Basketek, ez? Baloi galdu horiek oso ondo baliatu ditu Fuenlabradak, 3 kontraeraso garbi, nabarmen, eta errebote horiekin bigarren aukerak ere izan ditu, ez? Ikusita nola dagoen partida, balorazio kontuetan ez dago alderik, xehetasunetan izan da, ez? Egia da, porzentai oso onak lortu dituela 3,2 Fuenlabradak, baino bere jokoa eskaintzen badu Bilbo Basketek aukerak izango ditu, ez? Berdintzeko zenbaki horiek eta zailtasun gehiago jartzeko Fuenlabradari. Ni baikor naiz, lehen esan duten moduan, bere onera ekartzen badu jokoa eta defensa Bilbo Basketek aukerak izango ditu, ez? Hurbiltzeko gehiago markagailuan egia da, ez dagoela Monbru, ikusita ze gertatu den, baino ez dago atzera bueltarik, ez? Aurre egin berdio partidari Bilbo Basketek daukanarekin eta espero ezagun, ez? Ondo etortzea. Orain partidua ikusten hasi zaretenen entzat, edo ipini duzuen entzat, Monbru, bi teknika ikusi ditu Monbruk eta bota egin dute. Epaileek Directo con bote. Carles Duranea. Go to the top, but Mike, I don't want big for action. Wait for the score. Solid screen, no fouls. Action to the figures. I can forget. Carles Duranea ez du jokoa, emozionala ez dago. Bai, lehen ikusi dugu, beste modu batera hitz eginez, emozionalki, ez da? Alba eta Lietuvos, Alba Berlin eta Lietuvurritas ere jokatzen ari dira, 35. minutuan Alba Berlinek 74, 80 Lietuvosek. Ukam eta Unicaja atsean aldian berdinduta. Eta Herbalife Gran Canaria irabazten. Ea ba! Gureari eutsiko diogu noski. Eta Bilbao Basket, 11 behetik, bigarren zatia astera doanean, gogoan izan 10 goitik, 9 goitik barkatu. Irabazi zutela, ligan elkarren kontra jokatu zutenean. Hasi da, bigarren zatia. Gorik aurrekaldean Joakanson dauka, biak ere suediarrak. Entrenatera Erik, goikaldean. Lehenengoa pasatu du, eta barruraino, oso ondo. Ederki zabaldu dio atea hor Erikek eta Tobias Borgek bere 5. puntua. Erraza, ondo bukatzea, hor urratz bat galdu ondoren, eskuzaldatu du, orekatu indu gorpuzkena eta azkenean saskiraketa merito handikoa lortu du. Errebote horiek, errebote luzea izan da egia esan, baina bigarren aukera eman dio berriro ere Bilbao Basketek Fuenlabradari. Hirukoa da, baita hau ere ez da sartuko. Hone! Baloia garbia, ala ematu zuen, epailea begira zegoen, Erbeli eta badirudi niko garbi ikutu duen. Eriki gertatzen zaizki horrelakoak, Batzutan eskutatik ies, baloiak, Irist, Smith eta Paunik. Akornik eta Erbel burruka gogorrean. Orain bestaldetik barrukaldera. Bjorkak, zepentsa zenbatean nego jauzia, Eriko, Banford. Eta Erik. Bestiola Korniki eman nahi, antolatzailea beharko du. Orain zapatilaekin jodio baloiari. Ez du lagunik aurkitu eta berak jokaldia bakarrik egitea erabaki. Bai, Fuenlabraren defensa oso zuzena, ez? Paseko aukera guztiak ondo defendituta zeuzkan eta beak hartu du erabakia eta hor gorputzetik kanpora egiten da botea hor hartatartea. Nahi gabe, baino beste baloi galdu bat.
Iriko keinua, Banford borrokan, eta orain bai, orain Erikek oso ondo egin du berela. Yorkak esan du nola jaurtiko detemen da. Bori eta Erik. Lapornik, kanpokaldean da Banford, irukoa da. Ez da sartuko, errebotea Herbelek. Berriro Banford. Eta baloia beltza. Baloia beltza 10 segundu jabetzen. 9 puntura ipini dira, Hone batez. Zene dut 10 puntuko langa hori pasatu dutela, alegia. Eta badiru di, nahiko zuzen ari direla baina, oain ez dauka partidak hainbesteko itxura txarrik. Lehenengo zatian ikusi dugun moduan, zenbakiak erasoko errebote hortan ere hobetuz. Bilbo Basket hor ere orekatzen badu, bigarren aukera hauekin, lortuko zerbait gehiago. Eta katz gutxiago egiten baditu, baloi galdu horietan, handikan gehiago, hurbilduko da markagalean. 14 segundu berriro. Banforden bila, azkenean segureko pasea, Lapornik. Eta Bori, berriro. Jokoa orain 10 segundurekin. Eraso antolatu behar. Bilbao Basketek. Bori, bera bakarrik. Oso behartuta, bai, bigei bat izango da. Bigei bateko jokaldia izango da, aparta, Borik. Hori badu, Carles Duranek beti esaten dio, aukerarik ez badago, egin barneraketa, egin beldurri gabe sartu, eta oraingoan bigei batekoa lortu du antolatzen. Etzen erraza, Bai, izugarri jokalari da, fisiko aldetikan eta teknikoki ere bai, Agian, agintzeko, zailtasun gehiago ditu, antolatzaile posizio hortan, erritmoa kontrolatzeko, ondo banatzeko jokaldiak eta jokoa, baina bestela fisiko aldetikan, jokalari, 8 puntura! Eta bet Bilbao Basket, 56 eta 48. Joakanson. Erik laguntza ematera, Diane. 4 segundu. Joakanson berriro, ona txapela, ez ba! Herbeli azkenean iritsi zaio, gorputzarekin. Horre erki itxaron dio Smithek, baloia berriro antolatzaileari. Horrela bai, patxada apur bat. Behin errebotea, behin defentsako lana egin ondoren, orain, lasai. Asko gustazaio Herbeli iristea eta baziru diren beak. Irukoa, Banfordek, sartu egin du Irukoa, 3-3-3, 56 eta 51, hemen da Bilbao Basket berriro ere partiduan. Utsartea kantxan. Bost puntura ipini da Bilbao Basket, bigarren zati honi ederki ekin diote eta Euroligari dagokionez, Unik Kasanek Fenerbahçeri irabazi egin dio eta Bartzelonak garaipena lortu du Maccabiren kontra. Hori Euroligan. Eta esan dizuegu, Eurokapen berriz, Alba Berlin eta Lietubo Ritas, azken minutuan sartuta Alba Berlin bat goitik, une honetan. Fuenlabradan, Fernando Martín, kantxan, 56 eta 51 kontuan izan, 22 puntu behetik egon direla, bilbotarrak. Baina hemen daude berriro ere norgehiagokan. Ea! Baloia beltza da, Laporrik ipiniko du jokoan, ezpaitu inorkikutu. Pase ustela izan dela, naiz eta Paunicek, ez duen sinistu nahi. Ea ba, Bori. Joakanson dauka aurrekaldean, eta berriro, diferentzia handi hori jetxi nahian, hurbildu nahian. Bori bera bakarrik, oso ondo berriro ere, sekulako zuloa, sekulako indarra azken jauzi horretan ere bai, 10 puntu Tobias Bori. Eta partidua 3 puntukoa da, jokaldi bakarrekoa momentu honetan. Kanpokaldean da Paunic, bikoa da, bai, garbi orain. Gipuzkoa Basketeko jokalari hoia. Honek izaera badu, hau gogorra da. Bai, beti dago partidan sartuta, hemen ikusi dugu, ze ondo jogoratu den. Erasoko falta Erikina, bai. Jorkak min hartu du gainera itxura batean, Hor Erikek lehenengo blokeoa egin nahiko zuen, eta gero barrurantza joan goitik, bai, goitik baloia jasotzeko, baina itxura batean, gorputza edo belauna edo mugitu egin du. Hala ere Erik dagoen momentuan, oztopo gehiago esaten ditu, Fuenlabradak barrukaldeko jokaldiak bilatzeko. Bere taldekidekin eta Erikekin egin duela, Tupuz, hori bitatu dute. Barrukaldean orain, Buba eta Diane. 5 segundu, esku bakar batez egindako jaurtiketa.
Eta berriro ere jabetza Fuenlabradako entzat izango da. Bubak itxita bazeukan, ez da, errebotea, baina ezin esku artean baloi hartu. Eta piane horre, eki ezkero areta gutxiago, bita amabi ditu Generalko pibota. Honetxe kanpora atera, hirukoa garbia da, ez, orain ez dira sartzen lehenengo zatian bezain erraz. Tobias Bori, Bubagoian laguntzen. Banfor irekita, baita Herbel ere, hirukoa da Herbelena, hau ere bai, hiru, Axel Herbel. Eta 58 eta 56 markagailuan Axel Herbelen lehenengo saskiratzea da partiduan. Bakanson, ez du jaurti nahi orain hirukorik. Eta urratsak egin ditu orain partidutik kanpo dagoena Fuenlabrada da. Askotan gertatzen da, ez? Ikusten duzu atzetik handa zorrena oso ziur dagoela partidan eta zuk abantaila guztia galdu duzu, dida batean, eta bain nora ezean ikusten dugu Fuenlabrada, ez? Handikan giltzen da partida, baina bain bai, ez? Ikusten ari gerala ohiko Bilbao Basket, eta bain konfiantzaz mugitzen baloia eta talde moduan. Bakar-bakarri dago, botea eman. Teknika nori? Teknika orain Lorkari, ez da? Bere burua botagolako lurrea. Eta hirukoa baleko alda. Alex Lorkaren hirugarrena da, hori bai. Eskuarekin esan du ezetz, epaileak. Harri dut aurpegiak uspine gau. Lorkaren personala bai, hori bai. Hirugarrena hori ikusi dugu. Eta orain jartiketak. Lehenengoa barrura. Teknika, beraz jabetza berriro ere. Hirukoa etzen balekoa, baina nola teknika den. Orain jabetza ere Bilbao Basketeko entza da, eta Kuspinera orain kezkatuta, Irudiari begiratzezkero. Herbel! Eta Popovic ez dago kantzan. Harri-garria, Herbelek laguna behar du. Aurkitu du Lapornik. Hori ere bai, 7 segundu oraindik. Kanpo kaldera, Banfor. Bai, Nasia, eraso nasia oso. Eta 58 eta 57 hortxe daude Bilbao Basketekoak, baina oraindik partidua ez dute berdindu eta ez dira goitik ipini. Hori ere muga psikologikoa izaten da. Eta Chema González orain, kantxara. Bubaren kontra lan egiteko. Buba gora. Ez dute jaurti nahi, hirukorik oraingoz. Fakanson, hor da, ez da sartuko. Errebotea Chema Gonzálezek. Beste bat, orain 14 segunduko jabetza. Paunic, kanpokaldean. Ondo egindako jokaldia. Personala da. Herbelena eta bi jaurtiketa. Agian Banforrena atzetikan sartu eskua, ez egite danak tartean ziren. Banfor pitatu dute hirugarren. Cambio en Montaquín Fuenlabrada, se sienta Lunes Fakanson y vuelve a la cancha. Askotan errepikapenak ikusita, ez da? Orain bai, Popovic kantxara, eta Salgado ere bai. Carles Duranek esperientzia nahi du oraingoan joko antolatzeko. Jaurtik eta libreak Chema González. Ez lehenengoan. Ez du punturik sartu. 3 minutu baino ez ditu jokatu orain arte. Eta hause da une kritikoa, ez da? Zera du, nora ezean dagoena Montakit Fuenlabrada da, baina Bilbao Basketek urbildu egin dira, ez da hau ere. Bateko erregaia utzi duen, ez? Berdinketa hau lortzeko, gutxi gora bera markagailuan, ez? Eta oain aukera izango duen, ez areagotzeko. Datu bat emango dizut Bilbao Basket zaleek badakiten noski. Datorren asteburuan, deskansoa... Datorren edo personala? Herbelen personala pitzatu dute. Lehen ere fropina adierazi dute. Lorkari, beraz, eta Herbelek ez du sartu nahi. Mugitu du, alboaka pixka bat eta aurrea egin du, ez? Mugimendua, horregatik hain nabarmena izan da. Kolpea, baina. Herbeli normalean horrelakoak ez duzkiak da hori dazten, Buruarekin jodio behar bada.
Bekokiarekin. Ez dut uste. Ez. Paunicek Todorovic du atzetik. Kanpokaldean. Oso jokaldi zaila, errebotearen bila, Herbelek ikutu eta Salgadori eman. Ea ba. Lasai behar du Salgadok. Santutxukoak Herbeldu laguntzeko. Baita Todorovic ere kanpokaldean. Buba, gora. Herbelek irukoa du. Baita hau ere, Axel Herbel 3-3 eta orain bai. Orain aurretik dago markagailuan, 6. puntua Axel Herbelek. Aurretik dago markagailuan, 58 eta 60. Retabet Bilbao Basket. Josanek esan du. Etorriko zirela atzetik aurrera, baina 22 behetik egon dira, 54 eta 22. Ona berriro defensa, Bubak baloia esku artean eta Salgadori eman. Banford. Kanpokaldean da Todorovic. Irukoa Todorovicek, ez, errebotea Herbelek. Pertsonala egin diote, Olerik egin dio, Ian Oleirik egin dio pertsonala, baloia berriro ere Bilbao Basketeko entzat izango da. Nola aldatu den partidua, nola gero. Bai, ikusten ari gara gainaz, ez? Oso aktiboa dagoela Bilbao Basket, talde moduan, defensan oztopo asko kartzen ari zaizkio, ez? Fuenlabradak ez du ikusten, ez? Irten biderik, nola bukatu jokaldiak, eta orain bai, esku artean dauka, partidaren kontrola, gero partida irabaztea edo galtzea beste kontu bat izango da, baina hain sensazioak oso onak banatzen ditu. Buba aurkitu du, Todorovicek esku bakar batez ondo kroaziarrak, hori ez da erreza, Ez da erreza gero, 8. puntua Bubak. Barrukaldean, Michael Erik eta Buba. Ari dira Landalan. Eta orain joko antolatzen Rubnik, Fuenlabradako entzat, ekarri berria. Ekarri berria, hause du. Lehenengo partidua, Popovic. Irukoa oso urrunetik, ez da sartuko. Baloia, Herbelek esku artean, eta Banforri eman dio. Buba, barrukaldean da, ez, oraingoz ez. Irten egin behar. Banfor berriz ere, eta azkenean, Popovici. Hori da, Popovici. 49 partida. Bai. Esan duzu, lehenengo laurdenean baina okerrago ez zegoen jokatzerik. Segura etzen talde baten, goi-mailako talde baten jokoa. Nikolic. Apurtu egin diote baloia, baina ondo Todorovic, 8 segundu. Berak egin beharko du, goiti bera, barruraino, goitik bera, Marko Todorovicek. Ona, beti egiten du, partidu guztietan egiten ditu horrelako jokaldiak, egia esan ikusgarriak dira oso. Popovic, bera bakarrik egin nahi, kanpokaldean, Paunicek aurkitu du. Paunicek keinua, berriro defensan ondo Buba. Buba eta Borrokan. Hor da, Todorovicena. Goitik bera, naiz eta Txema González hurbildu zaion, nik uste baloi hartu duenetik esan du buruz-buruko egingo diat, Popovicen kontra, lehenengo pausu horretan, ez da, eskuz aldatu eta indartzu goiti bera. Horra, berriro ere, oso plastikoak dira. Oso plastikoak dira jokaldia. Aloia beltza da berriro, hause da momentua, joan da, 6 goitik joan da. Retabet Bilbao Basket, Marko Popovicek 3. egin du, ea ba, az daitezela orain Valentziaren partiduan pentsatzen. Lehenengo zatia zoragarria jokatu du, Marko Popovicek, 12 puntu lortu ditu, nahi bezala kudeatu du partidaren erritmoa, baina aukitikan irten ondoren, 3. laurden honetan ez dabil fin, eta bi falta jarraian pitatu dizkiote, eta badirudi, ez dagoela gustora orain. Popovic, bera bakarrik, Salgado kondo itxaron dio, keinua. Erasoan pitatzeko ere. Ez da sartuko. Duarena. Onartu du beak ere. Beharko, epaile hauekin onena, onartzea da, Azeran, ez Mumbruk egin duen umekeria. Gogoan izan, bi teknika adierazi dizkiote. Eta dutxan da, minutu bat eta piku bakarri jokatu du gaur kapitan. Bilbao Baskete partiduari buelta eman dio, eta hori ere izaera da. Orain irabaztea komeni noski. Behin buelta eman ezkero, ez da irauli ezkero, bukatu egin behar lanak. Rubnik. Zebirreiren bila, pertsonala Salgadok. Zen noski. Hor txapeletuntzerik ez dauka, goitik defendatzerik ez dauka.
behan egin behar pertsonala. Eta jaurtiketak izango ditu Xabi Reik. 5 puntu sartu ditu, orain arte 10 minutu jokatuta. Bere lana oso ondorio batetzen, Xabi Reik orain arte nabaritzen zaio, fisiko aldetikan falta zaiola zerbait, ez da berdina, Europako erritmoa edo beste mailan entrenatzea, baina, bere lana nik uste dut nik oso Bai, zegoan izan, ondo asko, Leok talderik gabe zegoen. Salgado, atzekaldean Nikotic. Lapurtu egin diote, hala ere jaurtiketa. Ez da, hau bai, oso ondo Buba, Kroaziarra, bere buruari, motel, esan ez da? Langilea, lan iluna egiten dut. Eta gogoan izan, hemen dugu ez da? Extra, hor tensio, extra, ez da? Nahiko ondo kudeatuta ditu faltak. Bai, bi baino ez, minutu bat falta da 3. laurdena bukatzeko. Normalen esaten duzu goian ez direla horiek egin behar, ez da? Ez, nik uste ez zukala premiarik, arriskurik ez zegoen, hor Popovic kantxa erdian ia zegoen, blokeo zuzen baten bila, baino sistema lantzeko, abantaila gutxi zeukan. Eta beak ikusi du, behandu xamar irten dela eta falta nabarmena. Oraindik lehengoaren energia zeukan gorputzean. Nik uste baiet. Pasatuta zegoen eta mugimendua egin du. Hamalaugarren puntua, Marko Popovicek, Salgado, taldea antolatu, Zaginte Makila, berak dauka orain, Santutxukoak. Napornik eta Salgado, ez dauka paserik, ez du ikusi bintzat. 8. Napornik, 5. Buba Xabi Reiren kontra. Bubari adibaziko dute, goia mutin dugu da. Goi xamarren bai, ez da ringuru hortan. Bestela jokaldi hona zen. Bai. Zaskirak eta lortu du, baina Xabi Rei ez da kokildu, ez? Eta hor... Konzentrazioa, Hauxe da une kritikoa eta orain partiduan sartuta behar dute Bilbao basketekoek. Ez da sartuko jaurtiketa hori, Todorovicen eskuetara iritsi da. Baloia, Salgado daukatzean, eman antolatzaileari lasai asko. Eskatu dio atetik. Bai, gero. Haune lanadek, ez? Bai. Esango zion hor Salgado. Eman eri baloia. 3. laurdeneko azken erasoa izango da Bilbao basketentzat. Todorovic, hirukoa egiteko moduan. Ez. Errebotea. Eta berriro personala, errebote horren bila. Falta beloa izan da hori. Bai, eta ez taila, Bugarena izan, ez? Lapornikena izango alda. Ze Bugarena aldin bada, laugarrena da? Laugarrena, bai. Ba ez. 2 minututan egin ditu 3. 2 minututan egin ditu 3. Hau ere joan egin da partidutik. Ez zekoan aukerarik errebote hori. Ez, gainera 3 eukita, ez? Begira, ez da, Michal Laporniki eman diote azkenean, Horregatik, duda neukan, ez? Bia, jundira. Bai, baina bi etzien, adierazeko. 62 eta 66. Eta kantxara berriro ere Alex Lorca. Leiri estatu batu ere. Lorkoan, 2 puntu baino ez. 13 minututa. Eta oraindik 6 segundu pase izango ditu Bilbao basketek. Bain, kezkatutak uspinera, Dagoela. Dagoela kezkatuta. Bilbao basketek partidua irauli behintzat egin du. Azken jokaldi hau, 6 segundu terdi. 3. laurdena bukatzeko, Salgado, Banford, Salgado bera bakarrik. Bai, bera bakarrik egin behar. Ez. Oso behartuta. Dianea ikusi du, seguruenik, bazetorrela txapelaren bila. Horrela bukatuko da, baina partiduan goitik dago Retabet Bilbao Basket. 63 ditu Montakit Fuenlabradak, 66 berriz Bilbao Basketek. Give the ball to Ian. Ahora me vale ya. Eta Fuenlabrabakoen Give the ball to entrenatzen. Ian. Ian.
Take your time. Hold it here. Don't go quick. Okay? Marco, receive the screen of Xavi. Let's see if we have that. Okay? If not, if you cannot receive, get ready for the flare. And now we perform this full speed. Full speed to attack. Okay, you got the flare, you got roll, come high. Okay? Got it? Hey, it's a new game. If you think of what we have, Handitu dauka, Herbelek 2-3 sartu ditu. Gaurko partidu honetan momenturik erabakigarrienetan. 2-2 gainera. Eta horre pakea eman dio taldeari, Todorovicen goitiberako hau ere izugarria da. Tendentziaren norabidea behintzat partiduarena aldatu du Bilbao Basketek. Orain, behin 22 puntuko diferentzia kontra neuki. Eta 6 goitik ere egon dira. Horrela irauli ondoren orain irabaztea, bukatzea. Falta. Bai, agian hau da momentua, ez? Laurden honen hasiera arriskutsua, konzentrazioa ezin du galdu orain. Horixe da ba. Holaxe ezin da hasi, ezta? Ez. Baloia galdu, personala egin, eta gainera kirolez kontrako. Bai, hala ere ez da, ez askorik gertatu, baino ikusita ze gertatu den. Hori ez da, kirolez kontrako. Ez, baina azkeneko jokalaria dela, erabaki dute horrepaileak, bea babesten zegoen, ez, gorputzarekin jokaldia, hala ere oraindik kontrolpean ez zeukan, ez? Baina hori pitatu dute eta Esloveniarra da. Hogei urte besterik ez ditu. Gaur, Bilbao Basketek. Orain arte markagailua. Momentu honetan markagailua, Josean. Markagailua, bai. Orain arte, baina epaileengatik ez du ezer jaso. Onik. Jokalari bat. Begiratu beharko dute gaurko partidu. Hori bai. Rubnik eta Oleiri. Kanpokaldean da baloia orain. Hirukoa da. Ez da sartuko. Errebotea ala ere Fuenlabradakoentzat. Ian Oleiri. Hortxe, Erikek lan hori egin beharra dauka. Kanpokaldean berriro. Todorovicek hankarekin ikutu. 4 segundu falta ziren. Baina 14 izango dira berriro ere. Behan zegoen, bai. Popovican behan zegoen. Hor da Popovic. Todorovic dauka atzekaldetik. Todorovicen lana Popovicek gainean oso. Gaurti egin behar hirukoa, erdi-erditik. Ez. Eta errebotea. Orain txapela Erikek oso ondo. Eman antolatzaileari. Ze beina inbesteko lana egin ezkero, ez? Lapurtzeko orduan, Salgado orain berriro ere Rubnikekin. Banforren puntua elgarritu orain taldeak. Hirukoa da Banforrena. Ez ba, barruan ikusi dut, Barruan ikusi dut, baina ez da sartu. 16 puntu daramatza orain arte, Aldurkekekoa. Taldean hirukoa. Eta hau bai, eta berri ere Fuenlabrada goiti dela. Nola aldatzen diren gauzak, Ura sartu izan balu Banforrek. Bai, hala ere jarritun berdu, porcentaiak asko jatxi zeizkio Fuenlabradari duko marratikan, ikusita ze gertatu zen lehenengo zatian. Hau sartu du, baino alegin asko egin ditu, dagoeneko eta 7 gehitxo dira. Baino barrukaldean ikusten dute, Erik dagoen momentuan, Bubaren lana ere bikaina izan dela, Herbeleran ere bai, eta agian horregatikan erabakiak, hiruko marratikan. Lapurtu egin diote Banforri berriro ere baloia, Oleirik, eta laugarrena da. Hau laugarrena da. Errepikatzen, lehenengo zatiko bakartza. Utsartea beraz kantxan, 69 eta 76 aurretik dira Fuenlabradako. Alba Berlin eta Lietibo zitasen hartuko partidua. Luzapenean da, 103 eta 103. Berdinduta. Eta Fuenlabradan berriz, begira, 22 goitik egon dira Madrileko hegoaldekoak. Gero buelta eman dio norgehiagokari irauli egin du markagailua. Eta Bilbao Basketek, baina orain 3 behetik. Salgado eta Eri. Herbel ere bai. Salgado aurkitu du. Todorovic eta Salgado 7 segundu. Erabaki hartu egin behar beraz, Salgado.
Aurkitu du, Todorovic iruko egiteko moduan, ez ba! Errebotea Herbelek pertsonala egin diote. Pertsonala egin dio Luka Rumnikek. Zenba denbora auki duen hor, Todorovic iruko egiteko, Bai, gehiegi, agian, ez? Hala ere, jokalari honek denbora behar du, ez? Ondo kokatzeko oinak eta lurretikan egiten du, normalean iruko jautuk eta hori. Eta sartzen ditu, baina oraingoan ez du, suerte gehiegirik izan. Xabirreiren kontra, Erik. Michael Erik. Bai, bigei bat izango da, oso ondo. Nigeriako pibota. Hor, susmoa daukat, pentsatuta zeukala, buruz buru joango nauk bere kontra. Bai, pase ateratzeko ere aukera gutxi zeuzkan, baino beak ikusi du, ez? Bazeukala, gainditzeko Reiren defentsa hori. Eta sari potoloa lortu du. Ez plasmatu jaurtiketa librean ala ere. Michael Erikek. Jaurtiketa libre bakarra egin du. Hori ere egia. Oleiri eta Rubnik dauka zain. Xabi Rei ere aurkitu du 7 segundu. Popovic orain Banforrekin dago. Erik. Iruko keinua, jaurtiketa eskubak eta... Faltaren bila, joan da. Bai, horregatik, pa. Uzek sartu duen jaurtiketa hori. Artista jaurtiketa da, Bai. Ze hor, gorputzarekin falta bat nahi zuen jaurtiketan. Asmatu egin du, bete-betean gainera. Herbel, iru behetik. Barrukaldean Banfor, ez aldago personalikor. Bai, ez aldago personalikor. Nik ala ikusi dut behintzat. 18. puntua Banforrek. Ea ba! Puntu bakarreko norgehiagoka Xabi Rei eta kanpoan Cruz. Xabi Reik ez daukala, eta Gianean ere saltoa edo jauzia. Gakoa bai. Garrantzi hondiko momentua da, bain ezin da konzentrazioa galdu, ez? Arnazestuka... Bakar-bakarrik utzi egin diote, Herbelek utzi egin dio. Jaurtizak. Beak ere ikusi duela, urruti xamar zegoela, urbiltzen bada buruz gainditzeko ere aukera zeuzkan Olerik. Eta Banfor bai, 6. mantxa sartuta dago Banfor, Alburquerquekoa. Alburquerquekoa. Banfor! Esku bakar batez egindako jaurtiketa, 7-7. Kanpoan Popovic, Banfor bera dauka, atzekaldean. Aurkitu dute, orain bai. Bikaina, lokaldean, no? Orain egin du, gauzula, Xabireik, Bai. Indarra erakutziz eta gainera uste dut pertsonala adierazi dutela. Michael Erik. Egon da, kontaktua, seguru. Momenturik kritikoena pasadu, Fuenlabradak. Esan nahi dut, orain partidu irabazi, Bilbao Basketek irabazi beharko du. Une batez bazirudien, amore manda edo lurketa zeudela, baina ez, berriro ere 5 goitik ipini dira. 6 minutu eta 14 faltan. Eta Salgado Jezarlekura Bori. Orain joku antolatzeko. Herbel aurkitu du. Banforren bila dago. Herbel. 10 segundu. Erak Herbelek egin behar, dekaldia bakarrik. Oso defensa irekia, ez gainean defenditzen dute. Bilbao Basketek ez dago otuta, ez? Hain urruti jokatzen. 8-9 metro inguru hortan, ari da mugitzen baloia, ez? Eta hor barnekaldia bilatzeko zaitasuna dira, jaurtiketak ere bai, sisteman bidez, eta azkenean erabakiak barnekaldiak bilatzea da, ez? 5 behetik, Retabet Bilbao Basket. 6 minutu faltan. Rubnikena da orduan, pertsonal. Hau ere, zenengo partzidu dugu, maila ari da. Bai. Azkar egokitu da. Bai ba. Horregatik ba. Eta Erik beharra da azken minutuetarako gorde egin nahiko du orain. Arraz dura. Banfor. Atzera atera behar. Herbel. Ez ba. Hankarekin baina zeinek. Hankarekin bate paino gehiago ikutu esango nuke. Hiru personal ditu Bubak. Gogoan izan. Laukin daude. Ez, lau bakarri Mendru kanpoan dago. Ez ba, laukin besterik inor ez dago. Eta hemen da, Luka Rumnik. Gaurkoan oso jokalari interesgarria. Bidali gabe. Esan dizu Olimpia Ljubljana, besteak beste Lakornekin jokatutako. Urruneko jaurtiketa, Iriko.
Oso ondo ditzen da blokeotik. Ba, 83. Larrialditxo bat, berriz ere, Bilbao Basketek. Puntua behar ditu, defensa eta puntua. Banfor eta Bori, irukoa, hau ez. Eta errebotea ondo utzi du Oleirik. Ba, partiduari berriro buelta eman dio, Buelta eman dio jokoan ere bai, ez bakarrik puntuetan. Fuenlabradak. Eta noski orain irukoak nola sartzen hasi diren, ezta? Ba, defentsak ere gertuko hauak behar dute. 6 segundu, Popovic, Banfordu atzean. Lau. Barrerak eta esku bakar batez. Ez balio. Zintzilikatu egin da eta niri guztuntutik barrua, barrua zizon. Bai, ikutu gabe, ez da? Bai. Ikutu ezean, seguruenik sartu egingo litzake. Oleirik, batzutan ere gertatzen da. Gauzak intensidade handiz egin nahi eta pasa. Baina 8 behetik dago orain. Bilbao Basket, defentsa ona, ea, puntuak orain. Banforrek dagoeneko 20 sartu ditu. 10 ditu Tobiasek. Eta baita Bubak ere. Hor da Buba, Xabi Reiren kontra. Gorputaz atzera. Kako txikia. Irten egin zara, bai. Ondo indako jokaldia. Bai, hori ere. Banforren bila dabiltza, baina Banfor oso ondo defendituta dauka Paco Cruzek eta ez dute aurkitzen ez, lotura beharekin. Eta Luka Rumniken jokoa erasoan oso ona da, baina eskautinak eta begiratu ezkero, hala sartu berriro ere Oleirik eta noski, orain bolada honean daude, ba joan dira 10-etik gora berriro ere. Joan dira 10-etik gora berriro ere, ez dute amore eman. Ez dira belaunikatu Fuenlabradakoak partiduari buelta eman dionean. Eta bet Bilbao Basketek eta begira, zen laurdena. 20 eta 6, zer da hori? Nola aldatu den, hirugarren laurdenean ikusita. Aquí mismo, en el Fernando Martín a las 6:30 de la tarde. Contamos contigo. Vienes aquí, categoría quinta para venir aquí. Cuba, quick, please. Vale, de aquí. Venga, a ver si puede. Ataca rápido una cosa. Si no puedes, nothing. Siente el balón, Scott. Vale. Bai, Popovicen aurka. Popovic ez da defenditzaile onenetakoa eta bere aurka jokatzeko aukerak izango ditu hor. Ere beste doa izugarri ditu, erakusten ditu, partidu ero. 4 puntu dara matza dagoeneko. Asistentzia ere eman du, baina Ian Oleiri da baloratuena orain arte, 21 batekin. Bai, puntu sartu dituelako. Lau minutu pasatxo, ea ba, 11koa da diferentzia. Lehen ere, laurdena hasi denean, Salgadok baloia galdu. Orain ere, Todorovicek utzartutik irtendu denean, baloia galdu. Momentu erabaki dira, Bai, errepiketzen ari dira, ez, lehen zatiko akatsak. Baloi galduak, eta errebotean ere nagusi berriz ere, ez? Azkeneko laurden honetan Fuenlabradako bostekoa. Eta horre sufritzen ikusten dugu. Zabereiko zurunetik, ez da sartuko errebotea, Erbele, ea ba, Todorovic. Horrein egin bertu duen izan dagoa? Erbele arkitu, Kenua, Todorovic. Irukoa da Todorovicena, ez da sartu. Erlojaren kontra ari da, jokatzen Bilbao Basket. Baina horretzen erreboterik, ez da? Ez egon aukerarik. Eta Popovicek berriz, takea, atxa da. Bere maizutasun guztia, erakusten ari da. 10. Zabereiren bila. Todoricena da. Pertsonala Lapornik. Ba, une batez pentsatu du, arrazoi izango zenuela, eta partidua irabazi egingo zuela Bilbao Basketek, baina orain berriro oso zaila, Oso zaila jarri da berriz ere partida. Nik uste dut erregaia utzi duela, ez, bidean. Hortu. Bai.
buelta emateko markagailuari eta bain ezinean ikusten dugu. Bain bai, nabaritzen dela, ez dagoela mundu eta zenbateko garrantzia izan du, beak egindako. Leirirena aparta da, gaurko protagonista bera da du Ian O'Leary. Hori, aberasari ere begiratu egin beharko diote orain, Bai, badazpada ere bai. Hirukoa da. Ez da hau ere. Pertsonala, O'Learyrena. Baina Herbelek berak atera du personal hori, lehenengoan pitatu gabe zegoen, adierazi gabe zegoen, da alako baten besoa jasuta zen da, zer, ba? Bai, nik uste errebotea ere beak zeukala, ondo kudeatuta, bultza egin dio O'Learyk, beha ez dago gustura, baina. O'Leary hori esate, teatro egin duela eta horregatik pitatu diote. Jortik eta libreak Herbelek. Berandu, baina pitatu diote. Bigarrena ere. Eta errebotea Xabi Reik, bi hortik eta libretan egin du hor. Belgikako pivotak, lauak. Popovic, Porniken kontra, hirukoa da. Barru-barrura, bete-betea. Agur. Ez dut uste irabaziko duenik partidua Retabet Bilbao Basketek, naiz eta sekulako hirugarren laurdena egin duen, eta orain berriro ere burua galduta, berriro ere iparra galduta. Berriz ere hau izan da. Zezet deskonexioa. Partia guztiaren leloa, baloi galduak. Hor da, turno hau, sanalauta sortzi. Popovicek irukoa, hau ez. Errebotea Buba eta Herbelek. Armaietatik eskatu diote, iruko egiteko. Honek ere ingo du, Herbel, hor da irukoa, ez. Errebotea, Lapornikoek ez da. Hor txikia zen, baina hala ere ondo harrapatutako errebotea. Itxura txarra gaur, Bilbao Basketek gaur, itxura txarra. Gora beratzua partida, hor hasieratik oso gaizki, hasi du partida eta gero bukaera ere ikusten ari gara, Sensazio oso txarrak banatzen ari dira eta ez hori bakarrik. Nora ez da? Bai, ezina, nora ezean, zigor izugarria jasotzen ari da, ikusita nola joan da partida, egia da Fuenlabradak inposatu duela, iaia denbora gehienetan nahi zuen erritmoa eta gogortasuna. Eta laurden on bat jokatu duela, hirugarrena Bilbao Basketek, baina ez gutxi. Ez da nahikoa, ez da? Banfor, Unepai, oso ondo kontraerazoan oraingoan, aberasari begiratu beharko dute, azkenean amalo zintzuten asko. Hor izan 6 goitik ere egon dela, Bilbao Basket hirugarren laurdenean. Estadistikak adierazten du, 12 baloi galdu ditu Fuenlabradak eta 21 Bilbao Basketek gehiegi horrelako partida bat entzako. Ez, O'Learyrena. Bori. Pasean eman Bubari. O'Leary atzean zeukan. Buba eta Erik elkarrekin, Eta azkenean begira, Alba Berlinek irabazi egin du, 124 eta 115, irabazi dio Lietuvos Ritas. Biluzapen edo hiru edo zenbat jokatu dira. 124 eta 115, eta partidurik irabazi da, Horrela jarraitzen du. Berrogeita 6 segundu falta, Iban Bubak sartu du. 88 eta 75 ea ba. Krupnik, jokalaria, dudari gabe, partiduak lasai asko, bai atzeren da bai Eurokapen jokatzeko moduko, bazuen esperientzia, bai Euroligan da Eurokapen, Olimpia Lubianaken. Ez da sartuko baloi hori. Errebotea, Banfor eta Buba, kanpokaldean Lapornik, irukoa da, barrura irukoa, 81, ea ba. Ez da txarra, abantaila, desabantalla.
hobe esan da, 10 puntukoa ikusita nola egondan momentu batean partida. Izan da iruko izan da. Iruko irutu zait. Aperniken. Lagaita sortzik edo eta basartzik. Bikoa zela. Eta zari dira. Eta bai, olaxe da. Irura galdu ditu, nahi ditu herritasek, beraz pentsaliteke. Nola Bilbao Basketek galdu egingo duen, ez? Esan nahi dut, dietubos izan leikela, orain goz, egutegi oso arraro izan du, Hairu segundu direla, jokatu beharrekoak. Gora bera handiko partidua, Fuenlabrada eta Bilbao Basketen artekoa, oso txarra lehengo laurdena Bilbao Basketek, ona oso hirugarrena, baina horrekin ez da nahiko izan. Eta Fuenlabradak irabazi egingo du, beraz garaipen batekin geldituko da Bilbao Basket. Dietubos irabazi zuen ura hain zuzen ere. Rolena. Faltaren bila joan da, argi eta garbi. Barnekaldi hortan ikusita ez zukala ezer gehiago egiterik. Eta Yorkak, Alex Yorkak, jaurtiketak izango ditu, datu bat. Bilbao Basketeko kapitainak, Minbruk, gaur bakarrik minutu eta 35 segundu jokatu dute. Bit teknika erakutsita, adierazita, kanpora bota dute epalde. Eta nik esango nuke, ben hirugarren laurdenean buelta eman, irauli, eta orduan bai bota duela, faltan Minbruren jokoa eta txantxan egoteko jakituria hori. Nortasuna, patxada gehiago jokatzen du, eta agian hori zen momentua, hirugarren laurdenean lortu duen partzialarekin, aukera izango zuen, hori pentsatzen dugu, partida aurrera atatzeko, hori ez da gertatu, eta, beste partida bat galdutu izango du, eta hain bai, bi galduta bat irabazi. Pentsatzea, berriz. Bai, baina gaina, asteburuan ez daukate, ez dut endozaliako partidurik Bilbao Basketekoak. 89 eta 78 galdu Bilbao Basketek, Alba Berlinek Lietubos irabazi indio, beraz, Lietubos garaipenik gabe, eta garaipen bakarrarekin Carles Duganen taldea. Eskerrik asko, Jose Aldalur. Eskerrik asko zuei. Baita zuei ere ikusleoi urrengo baten arte, agur da ondo ibili.